eta Nafarroa osoan euskara ofiziala izatea aldarrikatu dute 100 lagunek. Euskal Herrian Euskaraz elkarteak eskatu die alderdiei ez atzeratzeko gehiago auzia eta behingoz onartzeko lege berria. Eta uste dugu gobernu aurrerakoi batek ezin duela beste behin euskararen gaia alde batera utzi eta euskaldunon eskubidea kontutan ez hartu. Beraz, uste dugu badela garaia eta badela ofizialtasuna onartzeko garaia eta datorren legealdia izan behar dela ofizialtasunarena. Aliguaen nabarronumi ezetz benetan, euskaren promozioa deritxoz inpozaketa, inpozatza da euskara legearen mamaketa, bai eredu inpozaketa, gure lurra apurketa. Eta 1.080 euroko gutxieneko pentsio aldarrikatu dute 100 lagunek larunbatean Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak hegoaldeko 4 hiriburuetan egindako manifestazioetan. Ikusi. Baliabide gehiagoz! ¡Pensiones justas! ¡Empleos dignos! ¡Pensiones justas! ¡Empleos dignos! ¡Pensiones justas! ¡Empleos dignos! ¡Pensiones justas! 1.080 euros! Eta greba egun gehiago iragarri dituzte Bizkaiko zahar egoitzetan. Elak joan den astean abiatu zuen lanuztea eta gaur lab sindikatua batu zaio. Helburua foru aldundiari zaintzak kudeatu eta zerbitzua eskaintzeko eredu berria eskatzea. Aiara. Greba egun gehiago Bizkaiko zahar egoitza pribatuetan labek deituta. Langileek eskatzen dute lan baldintzak zerbitzu publikoekin parekatzea eta baita radio duinak ere. Izan ere, Bizkaiko foru aldundiari erantzunkizuna eskatzen diote lan gatazkan eta zaintza sistema kudeatu dezala eta zerbitzua eskaini dezala exigitzen diote. Egun bizi duten egoera larriaz gainera ohartarazi dute langileek. Bai, azken finean hemen gauz barriro, ez da ezer aldatu, gure egoera terriblie da, jarraitzen dago izeten. Zaintza duin baten eskubide dekogu eta ez gabiz emoten, ezin dugu emon, orduen azkenen diputazio da guztionen errudune, privatizazio bat dauen nien ez zinda bermatu, azkenen gure ratizuek ez die duinak, parekatze ba nahi dugu IFASeko residentzia publikoekin eta publifikazio baten alde gauz, eta hemen jarraitzen dugu. Sindikatu bakoitzak norbere aldetik deitu ditu lanuzteak. Esaterako, ELA 14 eguneko greban murgilduta dago eta gaur manifestazioa egin dute Bilbon. Ez da hala, Aiara? Bizkaiko zahar egoitza pribatutako langileek berrirore aldarrikapenak kalera atera dituzte. Elak deituta 50 greba egun baino gehiago egin dituzte eta gainera elak adierazi duenez Bizkaiko egoitzen 80% azpikontratuak dira. Hau da, 156tik 12 soilik publikoak direla. Horrela, elak exigitu duenez, zaintza sistemak negozioari izaten utzi behar dio. Izan ere, egungo zaintza sistemak emakumeak prekarizatu eta esplotatzen dituela salatu duelak. Hemen planteatzen ari garena da, egungo zaintza eredua aldatu behar dela. Eta aldatu behar da, beste usteko negozio bat izaten. Hori da funtsian hemen planteatzen ari garena. Guk esaten duguna hemen da, eta greba honetan ere gauzatu nahi dugun da, aldarri hori. Gaur egungo eredu azpikontratatu horrekin bukatu behar dela,
Zergatik beste gaur egungo gure nagusiai eta egoiarrei ez zaiela eman beharko litzaieken zerbitzua, eta bestalde ere bai, eta hemen atzean dauzkazuen emakumeak eta langileak ez diela aintzate hartzen, eta beraien lana prekarizatuta eta lan esplotatzen dira. Bizkaiko aldundiak zesanik badu, eta beraien ardurapean dago hemen konflikto hau, gatazka hau konpontzea. Eta maiatzaren 28ra begira alderdiek kanpainarekin aurrera jarraitzen dute azken botoa lortu arte. Ikus dezagun zertaz jardun den alderdi bakoitza asteburu honetan. 4 hiriburuetan, edo gutxienez 3 hiriburuetan, mundu guztia konbentzituta dago, irabazterik badagoela. Hori ja irabaztea da. Atrikako, poltsikoko politikaren aurrean, buruz eta bihotzez egindako politika behar dugula. Gure autogobernua ez da betidanik izan, eta zaindu, babestu eta eguneratzen ez badugu, arriskuan izango dugu. Gure eskubideekin negozio bat egiten ari direla gutxi batzuentzat. Azken finean, pasarela hau gure ustez da Iruñako herriari, Iruñako jendeari adar jotze huts bat. Hauteskundei lotuta Gipuzkoako aldun gaiak izan ditugu gurean gaur. Energia krisia eta horri aurre egiteko euren ideia eta proposamenak jaso nahi izan ditugu. Bestalde, energian burujabetzak izateko energia berriztagarriak izan ditugu hizpide ere ikusi. Gipuzkoa oso dependentea da energetikoki, 90% edo kanpotik jasotzen du, ezta? Eta orduan horri irtenbide bat eman behar zaio, hain zuzen ere, guk bai lurralde bezala eta baita herri bezala autosufizienteak izan gaitezen. Krisi klimatikoak aurrez aurre jarri digun erronkaren aurrean Euskal Herria Bilduk plan estrategiko oso bat egin du, hain zuzen ere energiari begira eta baita erronka ekosozialari begira. Eta guk argi ikusten duguna da apustua dela energia berriztagarrien aldekoa, bai fotovoltaikoa, bai eolikoaren aldekoa. Alor horretan ikusi da, batipat momentu honetan ikusi denez nolako krisia dagoen energiaren arloan, eta hor hainbat ikerketa egin ondoren guk daukaguna da sekulako dependentzia energiarekiko, sekulakoa, kanpoko energiarekiko. Eta hor ezinbestean etorkizunari begira, berme guztiekin, noski ingurumenaren babesa zainduta eta berme guztiekin behar ditugu. Energia sustatuko duten azpiegitura txikiak, ertainak eta handiak, denak beharko ditugu. Berme guztiekin, berriro azpimarra jartzen eta horretan. Zergatik, gure dependentzia ikaragarria delako, eta dependentzia horrek zailtasunak sortzen dizkigu, eta nabarmen gelditu da momentu honetan Ukrainiako gerrarekin, eta eduki ditugun arazoekin energiaren ikuspegitik. Horrek eragiten die gure enpresei, eragiten dio gure industriari eta eragiten die danon poltsikoei, pertsona guztiei eragiten die. Beraz, berriro diot, berme guztiekin behar ditugu azpiegitura txikiak, ertainak eta handiak eta apostuak hortik joan beharko du. Krisia oso garrantzitsua da Gipuzkoarentzat, krisi hau eragina handia dauka. Zergatik, gure menpekotasuna oraindik oso handia delako, gizarte bezala eta importantzia dauka ez bakarrik familiantzako, baizik eta baita ere industriantzako. Bidea egin dugula esan dizut eta zer esan edit honekin. Azkeneko 4 urteotan tokiko energia komunitateak bultzatu ditugu eta ia 40 udalerri dauzkate ia bere tokiko energia komunitateak martxan. Horrezan nahi du gure eredua aldatzen ari dela. Gure eredua oso menpekotasunekoa izan da, baina hor autonomia lortu behar dugu. Eta ez bakarrik familiantzako, esan dizudan bezala, baizik eta baitare industriarentzat. Guk industria, ekonomia industriala nahi badugu bermatu, hori ezinbestekoa da konpontzea. Ez bakarrik energia berriztagarriak eguzkia edo haizea, baizik eta hidrogeno berdearen ere bultzaka eman behar zaio, ez? Guk ari gara
esperientzia pilotoka egiten baita alor horretan, dakizuen bezala Zubietako azpiegiturari esker, gu dauzkagu hor hidrogeno berdearen pilotoak martxan, eta hori izango da baita ere etorkizunera begira, ez bakarrik eguzkia eta haizea esatu da bezala, baizik eta hidrogeno berdea, eta badaude beste berriztagarriak diren energiak, ez? Eta gero gauza bat, ez da bakarrik tokiko energia komunitateak bultzatzea, baizik eta gu behar ditugu eguzki parkeak, eta behar ditugu baita ere haize parkeak. Eta hori, denon adostasunez, ingurumeneko arauak eta baldintzak bermatuz, baina lata guztik lagundu egin behar dugu hori bultzakada nabarmen emateko. Zuk esan duzu, aukera asko daude eta gure proposamena da, ez zuzen ere, Euskadi bere lurraldea antolatu bartula. Horretarako ingurumen legeak eta trantsizio legeak aitortzen du plan territorial sektoriala egin behar dela, lurralde plan sektoriala egin behar da, hain zuzen ere, energia berriztagarrien inguruan. Jo, ez da bat erresa, aposto handia egin behar da energia berri hauekin, eta berde hauekin, baina egia da gero energia eolikoa esaterako ezagutzen dugun energia eolikoa azpa handi horiekin hori kalte asko egiten du biztan eta gaina zuhaitza moztu behar dira eta bar baita hegazki batzukin, orduan kontua handi zibili behar da, ez da denon nahi duguna etxe aurrean eukitzea. Baina apostu bat egin behar da eta seriotasun oso hitz egin behar dugu denon artean eta jendeari entzun. Eta jendeak ere, pentsatu behar du, zer nahi dugu, bizta hona duki, energia berdea duki, baina egia da hemen baita daukagula, ibai pila bat dauzkagula, itxasoa daukagula, energia berde asko eta desberdin daude, eta ezin dugu aposta bat egin batean bakarrik. Asko daude eta pixkat danak mezklatuta, horre hon berda apostua. Ez da bakarrik, ez da medida estrella bat bakarra eta hortan jarri behar dugu puntua edo midilla, zain berda, danak pixkat landu. Oraintxe bertan lurralde antolaketa egiten duen eta PTS deitzen zaiona 2014 urtekoa da eta oraindik ere ez du jasotzen hemendik aurrera beharko ditugun hainbat eskenatoki eraikitzeko legeak ezarri behar dituenak. Pentsatzen dut denbora gutxi barru egongo dela PTS berria eta horren arabera jakin ahal izango dugula zein diran babestu eta nola babestu beharreko lurrak. Guk uste dugu nekazaritzarako balioa handia duten lurrak babestu egin behar direla hala beharrez, hain zuzen ere elikagaien dependentzia ere izugarria dugulako eta hau beste erronka izugarri bat izango delako, bestalde baterik mendiak, basoak babestu egin behar direla, hegaztin ekologofagoek beraien bazka egiteko inguruak babestu egin behar direla, baina hemen oreka handiak egin beharko ditugu eta hemen erabaki oso garrantzitsuak hartu beharko ditugu. Aurrez aurre daukaguna delako, planetak aurrera egiten duen eta nola aurrera egiten duen, ezta? Orduan gure apustua hori da, transizio hauek arrakastaz egin ahal izateko batetik beharko da lidergoak konpartitzea eragile politikoen artean. Baina beharko da lurralde honetako Gipuzkoako inteligentzia, eragile sozial, eragile sindikal, eragile empresarial, eragile akademikoak ere eztabaida honetara ekartzea. Eta beharko da hala beharrez nire ustez herritarrak ere eztabaida honetan parte hartzea. Ezinbestekoa izango da herritarrak kontzernituak sentitzea egin behar diren aldaketekin, bestela ez dalako posible izango era honetako eta tamaina honetako eraldaketak aurrera eramatea. Zentzu horretan nik pentsatzen dut instituzionalizazio berri bat ezinbestekoa dela herritarrak ere eta herritarren iritzia ere jasoko duena. Eta 20. mendeko politika egiteko moduak ez duela balio 21. mendeak ia laurdena gainditu duen honetan. Gu dauzkagun baliabideak urriak dira, eta gainera iraganean ere bazauden bestelako apostuak eta horrek muga batzu ditu, legea aldatu eginda Espainiako Kongresuan eta muga asko dauzkagu, baina hor dauzkagunak baliabideak dira eguzkia, haizea eta aldi berean ere itsasoa, ez? Eta hortik joan beharko dute nabarmen. Apostu nagusiak, baina hor berriro diote, azpiegitura txikik, ertainak eta handiak dana beharko ditugu, ze dependentzia ikaragarria daukagu, herri bezala. Eusko Jaurlaritzak atzeratzen du, 2021an ja onartu egon bartzuen, plan hori atzeratzen du, gainea Tapiak iragarri du 2024 arte ez du lainolako asmorik hori onartzeko, orduan horrek zer egiten du, berriz ere gauza bera, desregulazioa. Ez baldin badago, arautua gure lurraldean non kokatu behar diren eolikoak, non plaka fotovoltaikoak, non geotermia, non... Karo,
Orduan, askatasun ikaragarria dago, desregulazio ikaragarria, orduan, edozein enpresa handik, edozein multinazionalek, Iberdrolak, berdintzait atzerriko enpresa batekin, hemengoarekin, erabakitzen du non jarri nahi duena. Gero, horrek ekarriko dugu kriston arazoak, batez ere gure planateatzeko, zekao, plan territorial sektoriala, ezingo da oinarritu benetan gure lurraldearen, gure ondasunaren babesean eta biodibertsitatearen babesean, baizik eta dagoeneko hipotekatuta egongo da hainbat eremutan, eta, ikusiko ditugu, mendiak, babestuak dauden mendiak, parke eolikoekin. Eta agian ingurumenaren ikuspegitik, bagian mendi tontor hori ez, baina albokoan jarri beharko lirateke, baina dagoeneko jagina daudenez, horrela gehiatuko dira. Horrela ez dira gauzak egin behar dira modu antolatuan, denok ados gaude, baina 40 urtez berriztagarrien aldeko apusturik egin ez dutenek, eta aldiz gasaren aldeko apustu ikaragarria egin dutenek, gogoratu Subijanan, frakina nola egin nahi zuten, orain ezin dute esan, 2 urtetan nahi dute egin, inolako antolamendurik gabe, 40 urtetan egin ez dutena. Eta gainera gero kudeatuko dituzte hoiek Iberdrolak baita ere. Hor badago totum revolutum bat antolatu behar dena, eta eztabaida ez da eolikoak bai edo ez, baizik eta non, nola eta zeinek erabakitzen duen hori. Eta Nafarroan alderdiek agerraldiak egin dituzte ere asteburu honetan. Azpimarratzekoa izan da alderdi gehienek aurkariak bilatu dituztela euren kanpaina mezuetan. Markesinak, Bilabesak eta Hiriko Hormak hauteskunde kolorez daudeia da Iruña herrian eta Nafarroan. Pasaden hortzegun arratsean ekin zioten kanpainari alderdiek, baina asteburuak hainbat ekitaldi eta zer errana ekarri du. PSOEko txibitek UPNeko bozkatzaileei dei egin die ari bozka emateko. Muchas personas que en alguna ocasión han votado a UPN saben que el Partido Socialista defiende Navarra. Y es un partido situado en la centralidad política, sin estridencias, con lealtad institucional, siempre defendiendo los fueros. UPNek aldiz EH Bilduren kontra egin du. El resto de las formaciones políticas son una franquicia de sus marcas en Madrid o en Bilbao. UPN no. UPN no depende de nadie. Es el único partido que toma las decisiones aquí. Un gobierno del Partido Socialista con Bildu que va a generar más deterioro y más retroceso en Navarra. Eta Bilduk aldiz, UPNeko espartzaren eta eskuinaren aurka jo du. Vosotros, vosotras, sois los mejores, las mejores jefas de campaña después de Esparza, claro está. Gero abaiko usuek PSOEren kontra egin du eta adorea eta balentria eskatu dio alderdiari. Y nos hemos encontrado con que socios de gobierno, socios parlamentarios también, se acochinan un poquito cuando hay que plantar cara ante Madrid. No lo vamos a hacer, no lo vamos a permitir. Alderdien norgehiagoka, maiatzaren 28ko udal eta foru hauteskundeetarako. Bestetik, Labek elkarteratzea antolatu du Gasteizen ama bakarrentzako eskubideak exigitzeko. Martxoaren 8an Espainiako Auzitegik gorenak ebatzen zuen, ama bakarrek 2 gurasok baino zaintza eskubide gutxiago izango dituztela. Hori dela eta sindikatua epaiaren aurka azaldu da eta zapalkuntza bikoitza salatu du. Gaurkoz, asko hitz egiten da zaintza erdigunean jartzeaz eta berdintasun planetan, inkluso legeetan ere bai, familia aniztasunaren inguruan eta zaintzaren inguruan asko hitz egiten da, baina praktikan gero eskubide horiek gauzatzeko bitarteko eta rekursorik jartzen ez den bitartean, uste dugu praktikan eskubide horiek urratzen jarraitzen direla. Berresten gara borroka sozio-sindikal honetan, uste dugu ezin ditugula gure eskubideak ere auzitegien esku utzi eta jarraituko dugula ama bakarren eskubideen alde borrokan bai epaitegietan eta bai kaleetan ere.
Eta kulturarlean Gasteizko Montermoso kulturuneak Rock on Top ekitaldiaren bigarren edizioa jasoko du maiatzaren 24tik ekainaren 14 bitarte. Ekitaldi honen funtsa 2023ko azkena rock festival jaialdian egongo diren taldeei buruzko musika dokumentalak proiektatzea izango da, ikusi. Eta eguneko elkarrizketari tartea zabalduko diogu orain. Gaurkoan Mikel Kolomorekin egin dugu hitzordua. Lizarrako alkatetzarako EH Bilduko hautagaiarekin. Amabiterdiak iritsita heldu zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gurekin Mikel Kolomo, Euskal Herria Bilduk hauteskundei begira Lizarrako hautagaia, ondo etorri. Gurera. Eta tira ez, 28ko atzera kontaketa martxan dugu. Erronka berri bati heldu diozu oraingo honetan, ez nola aurkitzen zara erronka berri horren aurrean, eta zergaitik jarraitu behar du Lizarran Euskal Herria Bilduk gobernatzen, Mikel? Bueno, nik eta bain egunon, egia esan nik pertsonalki sentitzen duana dela bai ilusioa, bai plazerra ere ikusita nola talde batek, zuregan jartzen duen fokoa eta zu hautatzen zaituen ere pausu hori eman alizateko, eta aldi berean ere erantzunkizuna, azkenean zor diogu herri bati errespetu bat eta horren baitan kokatzen gara. Eta gero honez gain nik uste dut garrantzitsua dela EH Bilduk gobernatzen jarraitzea, azkenean ikusten dugulako bi eredu kontrajarria daudela Lizarran oraintxe bertan, eta gu konsideratzen dugulako nolabait ere ezkerreko perspektibatik eraikiko den gobernu hori izango dela benetan pertsonak eta bere arazoak eta bere eskubideak zentroan jarriko dituna eta horri erantzun egingo diona, ez? Gainera egia da, ez, hauteskunde hauetan foku importantetariko bat badugula Lizarran. Ia 80 urte itxaron behar izan zituen Lizarrak beste alkategai abertzale bat izateko, ez da horri izan dugu orain artean Koldo Leoz. Nola emango diozu jarraipena, ez, berak irekitako bide honi, zein politika erdigunean jarrita? Nik uste dut oso garrantzitsua dela baloratzea, orain arte edo orain egin dugun zerrenda honek ze perspektiba duen jarraipen politikaren ikuspegitik, ez? Azkenean, esan duzun bezala, duela 80 urte izan genuen alkate euskaldun bat herrian, ordutik eta duela 8 urte arte egon zen trantsizio oso ilun bat, eta bitartean eraiki zen horri buelta emateko garaia iritsi zen, ez? Zentzu horretan, Koldo gidatutako proiektu horrek aukera izan zuen, hasteko buelta ematen, hainbeste urtetan zehar eragindako egoera horri. Horrek zer suposatzen du? Adibidez, hirigintza ereduaren ikuspegitik, gauzak aurrera eramatea asko kostatzen dela, ez? Eta gero honez gain, jarraipena emateaz gain, argiago 2023 urte honetan iritsiela momentua aurkezteko talde bat sendoa, ilusioz betea, jende berria daukana, baina baita ere esperientzia duena, ez? Eta zentzu horretan,
sektore publiko ezberdinetan lan egiten duen jendea badugu, eragile ezberdinetan ere, eta azken finean nik uste dut pertsonengan zentratutako zerrenda bat aurkeztuko dugula, datorren igandean. Bai, ez, gainera egia da, ez, Lizarrak abertzaletasunean bere horretan simbolismo handia ere badaukala, ez nola erreparetzen diozue horri? Esan daiteke zorionez badugula hiri bat ondareak eta iraganean gertatutako orok kriston pisua daukala, ez? Eta horregatik nik askotan esate dut, ondare hori dagoen kaleetan barna paseatzen naizen bitartean, ez? Askotan oioipurdia jartzen zaidala pentsatzen uste. Eta nola biziko ziren hemen, ze izango zuten buruan eta nola izango litzateke ez guzti hori. Eta nik uste dut garrantzitsua dela eta aldi berean ederra dela guzti hori hartzea eta gaur egunean kokatzea ere inklusibotasun horren perspektibatik, ez? Azkenean kontziente gara, Lizarran 11 kolore daudela, sektore jende ideologi ezberdinetako jende 11 daudela, eta EH Bildu izan daitekeela guzti hori bideratzeko, anistasunaren perspektibatik guzti hori bideratzeko aukerarik hoberenetariko bat. Baina horri tiraka ez, Lizarran Euskal Herria Bildu ez den polemika barik iritsi gobernura, azken urteetan ere ez, ikusi ditugu zer nolako ikamikak sortu diren bertan, ez zer nolako oztopoi egin behar izan diezue aurre. Egia esan, nik askotan esate dut oztopoak dauden lekuan, aukerak izaten bihurtzen direla edo aukerak bihurtzean garrantzia ikusten dugula, ez? Eta horregatik azkenean, gu kontziente gara Lizarra bezalako hiri batean ezkerrak aurkezten duen ezberdinen arteko gobernagarritasun horretatik bideratu behar dugula, ez? Esan nahi dut oztopoak, haude noski, jende ezberdina gara, puntu batzuetan konfliktoa sortu daitezke, gatazka sortu daitezke, baina zinez, nik hezkuntzaren mundutik natorrela, zinez sinisten dut guzti horrek suposatzen duela aberastasuna, ez? Orduan, noski, momentu puntual batean ideia batzuk kontrajarri egingo dira, baina guztiaren aurretik daude pertsonen eskubideak bermatzea, ez? Gainera horretaz aparte justu ez, han eta hemen ari gara hitz egiten kanpaina lokaztu batetaz, ez dakit zuenean nolako eragina izan dezaketen, esaterako ez UPNek ireki ditzakeen eztabaidak, mamuak edo antzekoak, nola izate kanpaina hau bizitzen? Argi dago, tentsio politiko hori nolabait ere erabiltzen dutela bertatik irabazteko zehozer daukatenek, eta horrekin loturik zehozer irabaztea baino gehiago esango nuke eremu hori lokaztu nahi dutenak bertatik zerbait atera dezaketelako, ez? Guk guzti horri ematen diogu daukan garrantzia. Uste dugu, bai noski kontziente izan garela, ez? Jendartearen sektore batek horri garrantzia eman aldiola, baina guk ikusten dugu gehiago erakartzeko edo sortzeko, bai parte hartzetik, bai entzutetik eta bai jendearekin empatia prozesua garatzetik, ez? Beraz, egun hauek Euskal Herria Bildutik Lizarra nola ari zarete bizitzen? Esango nuke urduriak bezain ederrak direla, ez? Alde batetik, programak prestatu behar diala, auzoetara bidaiak egin, kartelak jarri, bilerak, eta baina zorionez ere, batzarrak ikusterakoan eta jendea nolabait ere erantzuten ari dela ikusterakoan, ni pertsonalki unkitu egiten naiz, eta esate dut honekin, talde honekin, bagoazela aurrera. Programa aipatu zu hortarteka, horretan sartu baino lehen ez, agian azken egintzaldiko balorazio ez laburratei egin albadira ez, alako balorazio laburrak egin da ez, nola bizi izan dituzu azken laburrak, edo zer egin duzu edo zer duzu jartzeko horre balioan? Lehen esaten nuenaren hildora, nik uste dut azkenean kontutan hartu behar dugula nondi gatozen eta eman behar diren pausuek zenbat kostatzen duten, ez? Horregatik, hirigintzari buruz ari garenean, noski, jende batek esan aldigu momentu konkretu batean ez duzuela zer egin, edo ez dituzuela proiektua garatu edo dena delakoa. Guk esaten duguna da ez barkatu, eredu aldatzen ari gara, oinarrian jartzen ari gara ezkerretik eraikitzen den hirigintza eredu bat, eta hortaragoaz, ez? Eta gero horretaz gain, bai nahiko nukela hausnartu edo batez ere azpimarratu bi ildo nagusitan egin den lana. Alde batetik erronka klimatikoari erantzuten dion guzti horrek, ingurumen sailarekin egin den lan guzti hori balorean jartzekoa, eta batez ere balorean jartzekoa
erreskatatzen duelako nolabait ere jendearen parte hartzea. Dela gure proiektu politikoaren oinarri nagusia eta guk fokoa hor jartzen dugula, ez? Azkenean, erronka klimatikoak sortzen zizkigun oztopo edo arazo horiek gainditu ditugu jendearen parte hartzearekin, bai komunitate energetikoa garatzen eta jendea entzuten, eta baita ere auzoen problematika ezberdinei ere berdin, ez? Azkenean, lortu dugu azken 4 urtetan, hori, ez? Jendearen hitza hor egotea, jendea entzuna sentitzea, eta nik uste dut hori dela nabarmendu daiteken ideiarik nagusiena. Bai, ez, baina esan duzun bezala hasieran, ez, beharrezkoa baduzue guzti honi jarraipena emateko, ez, berriz ere alkatetzara iristean bestela, hori ez bada gertatzen, ez, zornolako lizarraekin topatuko gara. Nik uste dut garrantzia jarri behar dugula, ezinbestekoa zaigu ezkerreko gobernu bat izatea Lizarrako udalean, ez? Eta hori lideratu dezakeen bakarra edo indar gehienez lideratu dezakena Euskal Herria Bildu da, ez? Herriari begira jartzeko. Dena den, hori gertatuko ez balitz, ze perspektibatan kokatzen gara? Argi ikusi duguna da, UPNek edo Navarra Sumak oposizioan egin duena izan dela, Euskara bermatzen dituzten partiak ezabatu, berdintasuna jeitsi, pertsonengan pentsatuta ez dauden politika garatzea, eta argi eta garbi esan dutena izan dena, guk martxan jarritako proiektu guzti horiek, kontutan izan gabe onak edo ez diren, bertan bera uztea. Orduan nik uste dut, haserrearen eta zero proposamenen politika batzuk ikusiko ditugula, ez? Horregatik hain garrantzitsua da ere Euskal Herria Bildurekin egotea zentzunetan. Eta, ez, ari horri tiraka ere, osatu duzue, urrengo 4 urteetara begirako herri programa, hor zintzuk dira ardatz nagusiak? Esango nuke ere 3 ardatz nagusi ditugula, ez? Alde batetik lehen aipatzen genuen guzti horren jarraipena bermatuko duten politika batzuk ematea, erronka klimatikoari dagokionez. Zentzu honetan badakigu trantsizio energetikoaren prozesu hortan erantzun bat eman behar dela eta gustatuko litzaiguke zinez azken urteetan egin den lanari jarraipen bat ematea. Nola? Komunitate energetikoa garatuz, zona berdeak areagotuz eta gar. Honez gain, pertsonak berriz ere, lehen aipatu duan bezala, pertsonak erdigunean jarriko dituzten politika batzuk garatuko ditugu. Hor ezinbestekoa da, bai osasun etxe berriaren sortzea egitea, eta baita eguneko zentrurarena ere bai, ez? Eta finean, asko hitz egiten duguna, Bildu politika marko orokorretik dela zaintza erdigunera ekartzea politika publikoen bitartez zehaztuz. Honez gain, harrera hiria ere kontutan hartu nahi dugu, zentzu horretan politika, kanpo jatorriko pertsonekiko politikak erdigunean jarri nahi ditugu, baina baita ere kontziente gara 3. erronka gisa aktibazio sozioekonomikoaren afera garrantzitsua dela. Zentzu horretan, kontziente gara turismoak Lizarran daukan garrantziaz, jasangarria izango den turismo bat, alde zaharraren berpiztea, industriaguneen garapena, orduan badugu programa ere aktibazio hori emateko eta bide hortan joango gara. Azken hauek guztiz lotuta hiri ereduaz edo hirigintza ereduarekin baita ere, hor zer nolako erronkak dituzue Lizarran, ez? Gainera orain gutxira ikusi zintugun, zu eta beste helako hautagaiak, ez? Debate batean murgilduta eta hor ere, ez? Hiri ereduarekin lotutako hainbat gako azaldu ziren. Esango nuke hor, hasieran esan duan bezala, bi ereduk egite dutela aurre, ez? Alde batetik eskuinaren ereduak, zeina definitu genezakeen pelotazo urbanistikoen ikuspegitik, kanpo gunean makrozentroak eraikitzetik, etxe bizitzak inorengan pentsatu gabe egitetik. Hau da, eskuinaren eredua izango litzateke kanpotik sortutako eredu bat barrura begiratzen duena, ez? Eta guk beti defendatzen dugu ezkerreko eredua edo gure eredua dela kontrakoa, ez? Kanpotik barrutik kanpora egingo litzateken eredu bat. Zentzu horretan esaten nuena, ondareak, aldezarrak, guzti horri balorean jarri behar dugu eta hortik hasi behar gara. Horrela, esango genuke erdigunea, hiriaren erdigunea berriz sortzea edo berreraikitzea kriston garrantzia daukala. Hor, gazteriaren pentsatutako dinamika edo politika batzu ditugu pentsatuta etxabizitza batzuen sorkuntzarekin, baita saltokien berregitearekin, ondareari beste aurrera pausu bat ematen, eta noski, bai, guk bilakatu nahi dugu Lizarraren erdigunea leku goxo eta apropos eta lasai bat bizitzeko, baina honez gain, noski kontziente gara, auzoak ezin ditugula aparte utzi, ez?
Eta badakigu gainera, eta hola sinisten dugu, hirigintza eredu hortan, auzoek duten garrantzia ezinbestekoa dela. Esan nahi dut, gure parte hartze politiken bitartez lortzen dugu auzokideek elkarte batzuen bitartez hitza izatea zuzenean udaletxean. Orduan horrek suposatzen duena da egutegi bat markatzerako garaian erraza izatea haiek entzuna sentitzea. Eta hortan sinisten dugunez horretara joango gara. Auzoak bizigarriago egin aipatu zu, gazteei bideratutako politikak baita ere, baina horregia da, bizitasun horretan gazteengan ere, garrantzitsua dela begiratzea. Zer nolako, gazteriarekin aurkitzen gara Lizarran, edo zer dago rutxune bezala? Badakigu, askotan kontutan hartu behar dugu, udalgintzatik edo municipalismotik garatzen diren politika badutela muga bat, badituztela epe batzuk, eta esku hartzea izan daitekela mugatua zentzu batean. Hortik, ez dut aitzaki bezala aurkezten, baizik eta errealitate bat asumitzeko modu bat bezala. Noski, 11 politika garatu daitezke ikuspegi horretatik. Eta orduan, zentzu horretan eta hor kokatuta badakigu gazteria prekarizazio prozesu batean murgilduta dagoela aspaldi eta emantzipazioa bestalde batetik daukala helburu. Orduan, kriston garrantzia da udalearen esku dauden politikak horra begira jartzea ere. Zentzu horretan landuina bermatzea ezinbestekoa da. Esaten nuena, gu badakigu landuina bermatzearen aldera, udalak izan dezakeen esku hartzea, izan daitekela mugatua zentzu batean. Baina badakigu ere, enpresa berriek inbertsioak egite dituztenean, baldintza gisa jartzea gazteriaren baldintza duinak izatea lan horretan ezinbestekoa dela. Honez gain, etxebizitzari dagokionez ere, oso garbi dugu etxebizitza gazteei hurbildu bat zaiola, ez? Eta horretarako guk proposatzen ditugun politika publikoak edo etxebizitza politikak izan behar dira ere gazteei begiratuta, baino ez egoera zaurgarrienean bakari daudenak, baizik eta gazteei orokorrean, ez? Horrek egiten duelako eraberritu zonaldea. Eta noski gero, hirugarren sektore edo hirugarren zati bezala, aisialdira dagokionez, guk nahi dugun gazteria da, politikoki inplikatua dagoen gazteria, autogestioaren bitartez garatzen dena, eta hartze dituztenak erabakia beraien gustu eta bere aisiaren baitan. Orduan, hortan, gazte plan bat garatzea beharrezkoa da, baina beti ere, diagnostiko potente batetik, eta ikusita gazteek zer den nahi dutena zentzu horretan, ez? Eta hor, lehentxeago aipatu dituzunen artean, osasun zentro berri ez aritu zara, egia da osasungintza badela gizarte honek, eta Euskal Herrian ikusi dugu, zer nola dagoen egoera, dagoen erronka handi bat, zergaitik zentro berriak? Jendeak eskatzen duelako. Jendeak eskatzen duelako, eta batez ere osasungintzan lan egiten duen sektoreak eskatzen duelako, eta hori da garrantzitsuena. Argi ikusi dugu pandemiatik eratorritako egoera horien ondorioz zer suertatu den bai etxe ezberdinetan, bai osasun etxeetan, bai ospitalean, eta bai orokorrean ez osasungintzaren inguruan dagoen espektro guzti hortan. Orduan horrek sortzen duena da behar berezi berri batzu daudela, eta horri erantzun bat eman behar zaio, beharrezkoa diren baliabide pertsonal eta fisikoak jarriz. Gure kasuan, osasunetxea eta eguneko zentroaren sorkuntza dira ezinbestekoak. Badakigu, igual, zentzu batean mugatuta gaudela hori guk egitera, baina Nafar gobernuarekin izango ditugun hartu emanetan, izango guretzat lehentasuna, eta horrela izan da azken urtean ere. Zentzu horretan osasunetxea eta eguneko zentrua gure apostua da Los Llanos parkean garatzea. Hau baita, hiriaren birika, bihotza eta erdigunea, ez? Baina noski gero ere horretaz gain, oso garbi dugu osasungintza ez dela bakarrik, edo osasuna ez dela bakarrik, osasun etxera joatea, o osasun zentro berri bat, edo dena delakoa baizik, eta dela ere prebentzioa, dela jarduera fisikoa, eta dela jendea konstiente izatea aurretik ere askoa gola egiteko, ez? Eta zentzu horretan noski, udaletik esken urteetan martxan jarri ditugu 11 programa prebentzio hortan eta jarduera fisikoaren bilakaeran ara iristeko, ez? Guztiz lotuta badagoena, zaintzarekin bere horretan, hor, batzuk aipatu dituzu, baina zaintzarekin lotuta zer nolako ekimenak sustatu daitezke Lizarran? Nik uste dut, zeharkako transversala diren politikek izan behar dutela oinarrian zaintza.
hirigintza eredu berri bati buruz ari garenean, Euskal Herria Bildutik zaintza dugu erdigunean. Esan nahi dut, zu pentsatzen duzunean ze hiri eredu nahi duzun, hori ere kontutan hartu behar duzu, ez? Askotan gertatzen zaiguna guzti hori eramaten dugula praktika batetara, nun ez dugun zentroan jartzen hori, baino guk egin nahi duguna da, hurrengo legegintzaldiari begira apostu bat horretan, ez? Eta horregatik, aipatzen genuen eguneko zentroa edo aurrendako etxeak, badira nolabait ere zaintzan zentraturiko proposamen batzuk. Baina honez gain, ere oso garbi dugu zaintzaileen jarri behar dugula fokoa, ez? Hori, orain arte zaintzari buruz asko hitz egin da, baina ez gara iristen zaintzaileengan fokoa jartzera. Guk uste dugu proposamen ezberdinak eramaten baldin baditugu, bai gazteriaren ikuspegitik edo aurren ikuspegitik, zein hirugarren adineko pertsonen gandik jartzen baldin badugu hor fokoa, hor lortuko dugula nolabait ere zaintzaileengan eragin bat izatea, ez? Baina honez gain oso kontziente gara, zaintzaileen sektore bat, erabat prekarizatuta dagoela, batez ere, kanpo jatorriko pertsonekin lotuta dago baldin badago, eta horrengan fokoa jarri behar dugula, eta laguntza sistematikoak proposatu behar ditugula horretarako, ez? Zenbat eta gehiago bideratu zaintza sistema publiko horuntz, nik uste dut hauen baldintzak ere hobetu egingo direla. Horretaz apartez, lehen ere balorazioan, azken legegintzaldiko balorazioan sartu zenean, krisi klimatikoari aurre egiteaz aritu zara, hor proposatzen duzuena da justizia sozialetik heltzea gai honi nola egiten da hori, eta nolako harrera izan dute, lehenxago ere aipatu dituzun politika horiek, honekin lotutakoek herritarrengan, askotan agian badairako gai batzuk ez dutu lainbeste menperatzen. Bai, eta aitortu behar dut ere, niri ere horrela gertatu zaidala. Eta azken hilabetetan eta azken urteetan, azken hilabetetan batez ere ikasi dudan horren inguruan izan dela, bizitza osoan ikasi dudana, baina baiago. Argi dago, azken urtean gertatu zen guzti horrekin, energiaren konsumo eta sorkuntzaren dikotomia hortan birplanteatze bat eman behar dela, ez? Hori fokoan edo erdigunean jarri behar dugu. Trantsizio energetiko bat eman behar da, eta iraultza energetiko bat ere nolabait gertatuko da. Orduan, guk aurrera eramaten dugun politika, batez ere berriz ere eskuinarekin loturiko ereduarekin kontrajarria dagoena, izango da, udalaren zerbitzua jartzea herritarrengan begira. Hor, komunitate energetikoek kriston garrantzia dute, ez? Eta udalak egin behar duena da, komunitate energetikoen sorkuntza horretan, laguntza eskaini, akonpainamendua eman, eta prozesu horiek bizitu. Azken bi urtetan izan dugu horrelako dinamika oso bat Lizarran, sortu dela horrelako komunitate energetiko bat, eta gondena da esaten nuena, ez? Akonpainamendua udaletik, baina baita ere baliabidea jartzerako momentuan. Zer da egin duguna? Gu ditugun eraikin publikoetan saiatu gara fotovoltaika plaka jartzen horrelako proiektua garatzen eta bertantik sortuko den energia herritarrengana bideratzen. Herritarrak dira horren inguruko erabilpena egingo dutela, baita eraikin publikoak ere. Zorionez, zoritzarrez beharrean, zorionez esan nahi du, ze badugu hirigune bat oso ondarearen perspektibatik oso garrantzitsua dela eta lege perspektibatik muga batzu sortze dituena. Horregatik pentsatzen gaudeia nola egin dezakegun, esan nahi dut ezin dielako plaka jarri etxe bizitza askotan, ondare patrimoniala dituzten kale hauetan ezin dira jarri, eta bar. Orduan zer da pentsatzen nahi gana, nola garatzen ditugu kanpoaldean egongo diren zonaldeetan, gero barruan etekina atera izateko, ez? Eta badugu plana, baditugu pare bat eraikin horren dituguna jarri plakak, parkin bat estali, eta bar. Eta gero ez gain bestaldetik ezinbestekoa dena dela zona berdeen mugitzea, handitzea eta sortzea. Eta hortan ere berriz ere itzultzen naiz, Los Llanoseko proiektu horrek edo planaren eraberritzea daukan garrantziaz. Tira ez, aipatu ditu programaren puntutariko batzuk, gehiago ere badaude, aipatu dituzu tarteka horrez, harrera herria izatarena, tokiko merkataritzan, kuriositatea baduenak, sardaidila ez, izan ere hor, oso txukun, azaltzen zailtzen bezala ziurrenik gai horietara ere ez, ganoraz iritsiko zarete, baina guzti hau eta aipatzen zenuen hasieran parte hartzan oinarrituta ez, egin gura duzuela, zer importantzia du horrek eta nola egin daiteke?
guretzat ezinbestekoa da parte hartzea. Herritarren parte hartzea, herritarrak aktibo bilakatzea eta herritarrek ere erabakiak hartzea. Aurreko asteko eztabaidan, gainontzeko egin ginen eztabaida hortan, zirudien batean mundu guztia zera parte hartzearen vanguardia eta parte hartzea aurrera eman zuen hori. Eta esaten genuen, guretzat kriston ospatzeko motiboa da, hau eztabaiderako gai bat izatea, zergatik, azkenean gure eredua da hori. Osa, duela 8 urte iritsi ginenean, ez zeuden ez auzo kontseiluak, ez kontseilu sektorialak, ez aurrekontu parte hartzailea, guzti hori martxan jarri dugu, ez? Hori, orain jendeak badu aukera, udal ordezkariekin, urtean 3-4 aldiz egoteko, hitz egiteko eta eztabaidatzeko. Baita kirol eta kulturaren perspektibatik, esan nahi dut, kirolaren inguruko aurrekontua garatzen direnean, kirol taldeak elkartzen dira mailan, erabakitze dute, eta hartzen dira aldiren neurriak, beti badaude muga batzu, baina hori da garrantzitsuena. Eta politika guzti hauen jarraipena ezinbestekoa da guretzat. Herritarra edo hiritarra izan behar da, beraien inguruan gertatuko diren gauzen, aktibo, erabakigarri eta hori, beraiek izan behar dira hor egon behar direnak. Orduan, guk duela 8 urte abiatu genuen prozesu honi, aurrera pausu bat gehitzeko edo aurrera pausu bat emateko momentua iritsi dela uste dugu, zentzu hortan. Eta horregatik garatuko ditugun politika beti izan dira herritarrak gero eta parte hartzaileagoak izatera. Hori, bilera gehiago, jaiak antolatzeko garaian. Gaur egun auzo guztiek eskatu dute haien jaiak antolatzea eta guretzat hori kriston pozgarria da, ez? Bai, ez azken finean egiteko beste modu batzuk ez mai gainean jartzea eta zentzu horretan ez Nafarroari ez bere osotasunean begiratuta aldaketa handiak iritsi daitezke edo aldaketa prozesuak martxan dira Lizarratik ez Nafarroara begira nolako ekarpena egin aldiozue horri? Nik uste dut, eta hau zoriontzekoa da, eta ez da bakarrik Euskal Herria Bilduk Lizarran egin duen lanaren ondorio bat, baizik eta esango nuke Nafarroan eman diren aldaketen ondorio bat izan dela boterean egon den jendearekin harreman horien naturalizatzea, ez? Horrek emate dizu aukera, bai Lizarratik Nafarroara begira dauden politikak eta kontrakoak, eta Nafarroatik Lizarrara dauden begira, naturalizatzea, aldebikotasun perspektiba batetik garatzea, eta azken finean Lizarrarengan pentsatzen jarrita, ahalik eta hoberena lortzea, ez? Eta hor, aurrera pausu bat eman da. Eta noski nola ez, Laura azkenean, Laura Aznal Nafarroako hautagaia Lizarraldekoa da, berarekin batera eta zonaldeko herriekin duela 8 urte zabaldutako prozesu hori beste pausu bat eman nahi diogu, batez ere ulertuta Lizarra zonaldeko hiriburu gisa, baina batez ere ulertuta Lizarrarentzat ondo dagoena Lizarraldearentzat ona izango dela eta Nafarroarentzat ona izango dela eta kontrakoa, ez? Lizarraldean gertatzen den guzti hori Lizarrarendako ona izango dela. Beraz, aukera historiko baten aurrean aurkitzen zarete? Bai, ez esango nuke. Esango nuke alderdi popularraren agerpen indartsu horrek aukera lehio bat zabaltzen digula, aukera historiko bat, Lizarran duela 8 urte abiatu zen prozesu horren aukerak egonkortzeko, baina baita ere beste aurrera pausu bat emateko, ez? Azkenean ikusten dugu eskuina nolabait zatituta aurkezten baldin bada, guri ere aukerak emango dizkigula hauteskundeak irabazteko, zerbait historikoa litzatekeena, eta gero beste berriz ere, honez gain, Nafarroari begira ere pausu bat eman behar dugula argi dago, ez? Ez dakit zer erabaki hartuko hien gero, ze akordiotara iritsiko garen mugimendu politiko bezala, baino bai argi dagoena da, eta argi ikusten duena da, Euskal Herria Bildu Lizarrarako zein Nafarroarako determinantea izango dela. Premisa horrekin eta ikusita ez, mailan gogoak ez direla falta, mila esker Mikel gaur gurekin izate arren. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, besterik ez gure aldetik, horrek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro amaika.eus aterial daudela eskuragarri. Gero arte ondo izan.